Sailkapeneko behekaldean iritsiko da etxeko taldea eta muturrean kanpokoa gaurko derbira. Gipuzkoarrek dena den garaipenen bat gehiago izan zezaketen Patrikan. Jokalari guztiak berreskuratuta sentsazio oso onak helarazi dituzte. Gainera Ilunben jokaturiko azken 2 neurketak irabazi dituzte. Guazen. ¿No? Vamos a intentarlo. Vamos contra un rival con connotaciones al parecer que los hacen mejores que nosotros. Si somos 6 contra 5, a ver si vosotros. Bilbao Basketi dagokionez geroz eta gertuago du Koparako sailkapena. Alonsok badaki bere jokalari hoiak motibatuta irtengo direla, baina horretarako prest dago. Una dosis motivacional tiene que tener, me imagino, a nivel igual de los jugadores, a nivel del equipo, pero yo creo, no sé cómo he dicho, ¿no? Yo creo que eso es muy difícil ganarnos a nivel motivación. Derbi zirraragarria eta sailkapenak erakusten duena baino askoz berdinduagoa espero dugu gaur Ilunben. Arratsaldeon da ongi etorri danoi, Endesa Liga da, Endesa Ligan 10. jardunaldian Euskal Derbia, Gipuzkoa Basket eta Bilbao Basket aurrez aurre Ilunben. Eta Sito Alonsoren itzulera berriro ere Donostiara. Raul López, Kino Colau, Mandiusic, Williams eta Marko Todorovic aukeratu ditu. Hauxe izango da lehenengo bostekoa kantxan gaur Sito Alonsorentzat. 3 urte eman zituen Donostian. Eta orain Bilbora joan da dago, etorri da berriz ere. Josan Aldaldur, entzun dugu atarikoan entrenatzaileek esandakoa, berdindua dator derbi hau. Egon hasi erangun eta ikusentzule guztiok, bai, ala dirudi, ez? Ikusita gainaz ze gabeziak dituen, ez dago Bertans eta Munbru, Bilbao Basketen, eta agian horrekatzen du, ez, momentu honetan partida. Herbel jokatzeko moduan da, eta Grimau ere bai, Donostiako taldean, behintzat hasierako ariketa guztiak egin ditu. Juan de la Gabega, Gabon zuri eren. Gabon bai guztioi. Hotz Euskal Herrian gaur, baina poliki berotzen ari da Ilunbeko kantxa. Sekulako hotza eta euritak izan ditugu bai Euskal Herri osoan zehar. Eta bai, hemen ere giroa berotu zoa pixkanaka. Nahiko sarrera ona ikustatzakegu pabilloian, eta batik bat, Bilbotik hainbat zale etorri direlako, Irukoak, Peñako zalek kideek autobus bat antolatu dute, goizetik etorri dira Gipuzko aldera, eta guztira 200 zale pasa, etorri dira Bilbotik bere taldea animatzea, derbi nahiko berdindu honetan. Marko Todorovicen datuak dira hoiek, gaur David Doblasekin izango da aurrez aurre. Gipuzkoa Basketen bostekoare ikusi dugu, Jordan, Din, Juan Din, Dani Diez, Hanli eta Doblas. Bostekoi dagokionez, Josan, behar bada, ez ustekoa Bilbao Basketen 2 antolatzaile? Bai, agian behartuta zerbait, ez? Ikusita ez dagoela bertan jokatzeko moduan, eta aldi berean zerbait orekatzeko, ez? Ikusita ze bostekoak ateratzen ditun normalean Ponsarnau jokalari guztiak izan da. Hor da, Bertans, Munbru ere ikusi dugu, eserita daude eta kaleko erropekin edo txandalekin. Doblas, pibot nagusia Donostian, 7. derbia du Bilbao Basketen kontra. Orain arte 4 irabazi ditu Gipuzkoa Basketek eta 3 berriz Bilbao Basketek. Igaz, 83 eta 11, etxekoen alde 2 garaipen dituzte Donostiarrek, 7 berriz Bilbotarrek. Aurreneko baloia urdina izango da. Jordan. Beraz, ikusten ari garenez, Kulon eskolta moduan, ez da? Bai. Lehenengo eraso honetan ikusi dugunez. Hala dirudi, baina pentsatzen dut, ez? Alde batetik eta bestetik ibiliko direla. Takuan Din, Irukoa. Partidu hasteko Dinek Irukoa sartu du Donostiarrentzat. Bai, nahiko errez, ez? Defensarik gabe, hor badirudi ez direla komunikazio aldetik ondo moldatu Bilbao Basketeko jokalariak eta aukera izan du. Zaskirak eta errez bat Irukoa, baino nahiko lasaia. Eta azkenean ondo ateratzaile jokaldia Gipuzko Basketi, baina bakar zegoen hor guztaitean David Doblas, ez dakik zergatik ez zuenean amaitu, gero azkenekoan 3 puntu atera dituzte, baina bai, harrigarra izan da, normalian, Pedrinakoak hortxe amaitu egiten ditu jokaldiak. Takuan Dinek orain Jordan aurkitu du, Dani Diezek urruneko jaurtiketa ez. Ez da sartu, Williamsek errebotea. Kolomek ere lehenengo jaurtiketa kale egindu, huts egindu aurreneko Irukoan. Bakarrik zegoen, egia da. Raul López, berak bikoa. Uztaian ikutu errebotea Hanlik. Eta Tin
Bizkor, aurrerantza. Bakarkako jokaldi egin nahi du itxura batean, ez, aurkitu du Doblas. Dani Diez antza da baloia, oso ondo orain, barruan jokatuz, baina pibotaren asistentzia. Bai, Handiusitzekin gelditu da eta hor abantaila zeukan Dani Diezek, ondo ikusi du hor David Doblasek eta asistentzia nahiko erreza banatu dio hor. 5-0 beraz, goitik dira etxekoak, Handiusic. Bikoa da jaurtiketa bai. Hauxe da, Bilbotarren lehenengo saskiratzea, 5-2. Zaratak eta oiuak, bi taldetako zaleenak orain erasoan. Erasoan pertsonala. Takuandini. Takuandini, bai, Takuandini. Hortxe bat zer dien Doblas izan zitekela, baina azkenean dini, eta nik esango nuke eskerrak, guztiok ezagutzen ditugu David Doblasek faltak egiteko izan dituen arazoak, aurreko partian ere pairatu zituen bere taldeak, azkeneko laurdenean bere ala egin zuen 5. eta azkeneko 8 minututan pibota gabe jokatzen zuten, eta horri buruz ere hitz egin du Ponsarnau asko, edo gehiago zein du beharko lukela faltaen arloa David Doblasek. Raúl López, Marko Todorovic, gakoa, ez da sartuko errebotea Doblasek, eta Jordanek azkar jokatu nahi du. Normalean Donostiarrek hause joku hau egin nahi dute Ponsarnaukin, ez da, Josan? Bai, askotan jokatzen dute transizioan, kontraerasoak, Jordanek asistentzia asko banatzen dizkio Hanleyri eta hori zaindu beharrean ikusten dut. Takuandin! Hori bai, Gogotsu, indartzu eta ondo egindako sarrera erantzuna. Odolkiak ordainetan Bilbotarrek. Sarrera aparta Takuandinek, erantzuna Bikeko Magoak. Bai, hor ikusi du, nahasketa txiki bat egon dela, Raúl Lópezek, Jordanek ez du ondo defenditu, eta hor despiste hortan Raúl Lópezek oso ondo bukatu. Jordan! Hirukoa berriz ere, Jared Jordanen lehenengo saskiratzea da gaurko partidu honetan, aurreneko minutuak, Josan, eraso jokoa batez ere. Bai, defentsa gutxi orain arte eta erreztasun asko ikusten ari gara. Jarraipena nahi zuen Williams entzator, Raúl Lópezek ez dira ondo konpondu, kateatuta gelditu da. Williams. Jordan, bera bakarri jokaldia erditik, bai, ondo! Nagusi GBC, momentu honetan partiduko hasierako minutu hauetan, 3 jokatu dira 12 eta 4. Goitik dira etxekoak, Gipuzkoarrak. Kulom. Ez dauka biderik, din dauka defentsan. Marko Todorovic laguntza ematera dator, Kulomek bera bakarrik, aurkitu du Todorovic, baina horre taldekideak, talde laguna Williamsek egin dio. Bai, elkarren kontra zebiltzan, ez hor espazio berdina erabiltzen eta hor nahastu egin dira. Hala ere esan berdago, ez, Gipuzkoa Basket nahiko zuzen egon dela, ez, paseko marra zaintzen, baina akatz nabarmena izan dela Bilbo Basketetzen. Jordan, orain Hanlaren bila, ez du aurkitu. Iritsi da, Takuandinen eskuetara, ez da sartuko. Errebote Handusicek pertsonala Hanlik. Eta Ponsarnau ez dago bateria doz. Hortxe egon da falta, eteke zuela ikutu. Gipuzkoa Basketeko jokalariak bere aurkaria, baina zuzenean Handusic lurrera joan da, eta horrek eraman du epailea falta hori adieraztera. Marko Todorovic defendatzen, Hanley dago, laguntza ematera joan da Doblas. Bai, tensio gehiagorekin ari da defenditzen, ez? Partiaren hasieran Gipuzkoa Basketeko 5. Hau izan da 3. falta. Eta oraindik Bilbo Basketek ez dauka faltik. Agian biunago ari da defenditzen, ez? Lasaiago oraindik eta eskuak gehiago erabili ditu orain arte Gipuzkoa Basketek. Berriro ere Diez hor, aurre hartu dio. Dani Diezek Handusic'i, lehenengo aldaketa Bilbao Basketen. Izito Alonso ez da gustora, normala den moduan, bere taldea nabarmen galtzen ari baita, eta Ethan Grogi estatu batuarrak kantxaratu du, jaurtitzailea jokoa gehiago irekiko duena, lehen bi pivotekin ari zen, ez normalean Latavius Williams ere askotan 5 moduan ikusi izan dugu orain, haian 5 normalagoa, ez eta bi antalatzaile dituen, Marko Todorovic barruan eta Ethan Grogi jokoa irekitzen. Handusic ez, errebotea Marko Todorovicek. Handusic berriz ere, ez du jaurti nahi. Sistema beraz. Buruz burukoa Jordanen kontra.
Andiusic, buelta erdia, ez da sartu. Ez da sartu, azkar jokatu nahi du orain Taekwoandinek. Ez dauka biderik. Hanley eta Taekwoandin. Bestaldean Jordan Zain. Jaso du baloia eskuetan. Zirkulazioa, jarioa azkarra, ez da? Gipuzkoarrek. Bai, orain arte hori ari gara ikusten. Erasoan errestasun gehiagorekin ari da jokatzen Gipuzkoa basketek. Utxartea, Ilunben 14 ditu. Gipuzkoa basketek 4, Bilbao basketek. Sito Alonso Merizak. ¿Ok? Primero, si están en 1-3-1 ahora, Iza. Bien. ¿Ok? Raúl. ¿Vale? Danilo. ¿Vale? Kino. Marco. Pam. Intentamos meter triple desde aquí. Si están en zona, jugamos 20. 20 against zone. Hombre a hombre, jugamos Chipi. Chipi con Kino. Beraz, Rosan, zonan ipiniko direnen itxura edo hartu dio, Sito Alonsok. Bueno, badezpadare esan du, ez? Bat, hiru bat jartzen badira oain presioa egiteko moduan, hori asmatu du, ez? Eta gero zonakako defensa egiten badu, zer jokatu behar duten, ez? Aholkuak nik uste dut nahiko zuzen banatu dituela Sito Alonsok, jakitun gaineaz nola jokatzen duen Ponsarnauren taldeak. Bai, noski, eta jokalari asko egon dira Sito Alonsorekin azken urteetan Donostian. Hori, lehen esan du Juan de la Vega, elkar ondo ezagutzen dute bitaldeek. Raúl Lópezek orain, bakarkako jokaldia sartu egin du, 6. puntua dute Bizkaitarrek. Dani Diez. Defensa eskatu, hemengo zalea, korre aurre hartu dio Marko Todorovicek Douglasi, Kulom. Bakarka egin nahi jokaldia ondo bukatu du. Antolatzaileak orain eskolta jokatzen ari den gizonak. Ze ondo, mugitu duen, ez? Baloia. Keinuak egiten, alde batetik bestera. Eta lauta utzeko partziala utxartea eta gero Bilbao basketek. Hanley kirukoa du. Labur geldituko da, Uztaian ikutu, errebotea Dani Diezek ikutu. Ies egin dior Hanley. Bi baloiak, Raúl López berriz ere. Baina azkarra ari gara ikusten joan etorriko partidua. Bai, partida polita, ez? Hasieran eta, bueno, saskirak eta asko ikusteko aukera daukagu momentuetan. Kulomek bera bakarrik nahi zuen egin. Marko Todorovicen jarraipena ez du ikusi. Jordan bakarka oraingoan ere. Ez, laburtxo gelditu zaio Hanleyk errebotea. Txapela Marko, baina lehenago pertsonala egin diote. Esan nahi dut, erritmo handiko partidua dela. Oso. Bai. Badirudi hori nahi du lehen posatu momentu enten Gipuzkoa basketeko antolatzaileak, ez? Konbenizaio, transizioan jokatzea, hor saskirak eta errezak lortzeko aukerak izaten ditu. Beste aldean ere normal izaten da, baina, bueno, bertan zez egoteak ondorio horiek gartzen ditu, ez? Oso jokalari azkarra da, bertan, eta, bueno, badirudi bea ez dagoenean asko nabaritzen dela, ez? Abiadura hori. Bai, esan barruen joxean, Jared Jordan, egian erritmo bizkor hori jartzeagatik, hori ondo joan baitzaio bere taldeari horrekin, erritmo horrekin. Aldaketa eskatu bere izan du. Badakigu, fisikoki pixkat kostatzen zaien jokalaria dela, batez ere arlo horretan, ez? Euskoari askotan buelta eman ezinean ikusi izan dugu, Jared Jordan, eta horrexegatik berak aldatu dugu. Eskatu du aldaketa, horrendik ere 6 minutu eta ardi, baina ez zirenean jokatu. Frank jokoan antolatzeko eta Jarotxevic ere kantxan da. Bosteko orain GBCek, Frank, Quinn, Diez, eta gero Jarotxevic eta Doblas. Dejan Todorovic ere bai. Lau modura oso ona jokaldia orain Marko Todorovic. Izugarria, talentua. Erritmo aldaketa izugarria egin du, ez? Hor Doblas ondo jokatu gabe zegoen eta ikusi du gainaz, ez? Ondoko marra irabazteko gaizela eta jokaldi bikaina burutu du Todorovic. Frankeko horre. Doblasi eman aizio, baina Kulomek ondo jarraitu du kontrarasoan Andiusic. Dejan Todorovic. Baina abiadura beste aldean, ez? Auker izan dute, baloi hori lapurtu ondoren, kontraraso bat burutzeko. Eta 4 puntura ipini dira. Bilbotarrak Euskal Derbian. Gogoan izan.
Gasteizen jokatutakoak dira dagoeneko bilbotarrak. Orduan Laboral kutxak irabazi zuen. Orain hemen 19 eta 12 Frankak egin du eta hirukoa. Bostetik 3. Jokalari erakarri ditu hor David Olasek eta aukera izan du, ez? Bikoizteko eta ateratzeko baloi hori. Eta jauzek eta erreza izan du Frantzak. Andiusic orain, sarrera albotik eginez, eskubialdetik eta 14. puntua. Gogoan izan, partidu bat dagoeneko bukatu dela, eta Kai Zaragozak 82-74 irabazi diola Obradoirori. Juventud eta Herbalife ere jokatzen ari dira. Eta oraingoz aurretik Herbalife, 34-44. Artxe falta eskatu du David Doblasek, hainbat jokalari zituen gainean, ez du bater eroso jaurti, agian kontaktua egon ziteken, baina ez dut alas ikusi epailek. Orain aldiz, urratxak, Bai, Tino Koloni. betiko, ez da, keinu hori egiterakoan, horre pivotatzeko hanka hori mugitu ezkero edo ies egin ezkero. Bai, askotan pitatzen dute gainaz. Mugitu edo ez mugitu mugimendu arraro xamarra izaten delako, ez? Barnekaldia, bi urrats, normalean aurpalaz edo jaurtiketa bilatu behar da, eta hori espaldimazua aurkitzen arrastan ibiltzen duzu, oineko pibota, eta hori izan da, ez? Irizpidea epailearen. Frank, Jarotxevich aurkitu du orain. Tako handim. Andiusic dauka defentsan. Buruz burukoa. Kanpoan Dani Diez. Barrura! Hirukoa Dani Diezek 6-4. Hace festa, hiruko marratikan, Gipuzkoa Basketek. Eta Zita Alonsok, Dejan Todorovic ia jan egin du, beraren gara joan da zuzenean, sekulako bota izkio, eta bizpairu metroz jarraitu egin du, bai mintzuak eginez, keinuak eginez, ez bat ere gustatu hor nola definitu dudan Xavier. Kolomek orain bakarkako jokaldia. Errebotea takoan Dinek. Diezen falta, erasoan. Bai, erasoan. Alega gazteak ikusi eta adierazi du. Bien bitartean Zitok aprobetxatu du, badian Todorovici Beste tono batean, ez bai, da? beste toke bat emateko, agian zozer doitu behar izango du horre defentsan, Dani Diezen gaineko Eta defentsan. Mikel Motos orain, kantxan. Eta Olaizola, bi euskaldunak. Olaizola ere bai. Gipuzkoarrak biak. Azken 30 segunduak lehenengo laurden honetan, Ruagi. Andiusic, bakarrik sartu da. Williamsen personala. Errebote hori bila, errebotearen bila joan da Latavius Williams eta pertsonala adierazi diote. Utxartea beraz, 23 segundu falta direnean azken jabetza antolatzeko noski. Bai, eta aldaketak egin ditu Ponsarnok ikusita gaina. Nola dagoen markagailua momentu honetan, aukera badauka, ez? Atzeen txiki bat banatzeko, bere ohiko jokalariei eta orain Olaizola eta Motos kantxaratu ditu. 24 segundu ia gelditzen dira azkeneko jokaldia eta, bueno, ezin da gehiago eskatu, ez? Ponsarnoren taldeari momentu honetan. Tú arriba. Sea hombre o zona o lo que sea, o especial. Dani aquí. ¿Cuánto aplausos? Vale. En 10 segundos, Mikel, el corte. 10 seconds remaining, we start. Sí, vale. Julen, marcas bloqueo. Johan, quickly go up. Josep, atacas. Dani, puerta atrás. O Johan, Bien parado, Julen, bien parado. tienen faltas. Tienen faltas. Bueno, vamos a entrar a atacar para hacer black. Tienen faltas. Tienen faltas, beraz, normalean faltak egingo dituzte. Bueno, ez dakigu ze aholkoak banatu ditu Ziton oso beste aldean, baina aukera hori badaukate, baina bi falta gelditzen zaizkio, ez? Laurden honetan erretzeko Bilbao Basketi eta pentsatzen dut nahiko duela, ez? Erabili behar baldin badira. Deigarriena orain arte behintzat, hiruko jaurtiketak. Gipuzkoa Basketek lau sartu ditu eta Bilbao Basketek berriz bat bera ere ez. Jaurti ere Bilbao Basketek bakarra egin du. Orain Todorovici, Perez Pizarro epaile nagusiak, horrengoan ere teknika adieraziko diola, bizkartxoren bat hartze Dani Diezekin, tupuzte egin dute pare bat alditan, eta... Baloia jokoan jarri takitea. Bai, hori. Hori behar da. Dani Diez, hor daukat Dejan Todorovic defentsan. Presioa goigoitik.
Borgere hortarako ipini du jokoan seguruen Ixito Alonsok. 14 segundu. Frank, Borg dauka gainean. Kulonen personala. Hortxe erre dute lehenengo falta. Hau dute beste bat. Motosen atzetik jotenean, ez da? Faltakoan din lani bidezen ordez. Bai, agian azkeneko jokaldia bilatzeko ez, bere eskuetan jartzen baute baloia, beak izaten ditu aukerak, ez, jokaldia bilatzeko eta bukatzeko. Eta Herbel jokora, Ragiren lekuan. Ixito Alonsoren erantzuna. Takoan din, badu irukoa, barrura! Horma! Jokaldia ondo egin du. Gipuzkoa Basketek, Kulom, taulan lagunduta baita. Kulomek ere garaiz. Hala irutu zaituntzat. Baleu kamaten dut ere pizarroko. 25. Gipuzkoa Basketek 16. Bilbao Basketek lehenengo laurdena bukatu denean. Hogeita bost. Etxeko taldea Gipuzkoa Basketek 16. Bilbao Basketek Euskal Derbia jokoan. Lehenengo laurdena bukatu denean. Erosoko jokoa, behintzat hori datua da. Bai, ez da izaten normala, ez, aurtengo denboraldian Gipuzkoa Basketek laurden batean 25 puntu sartzea, ez, baina, bueno, joko polipat eskaini du orain arte eta, bueno, abiadurakin ari da jokatzen, defentsan ere nahiko zuzen ikusi dugu eta zaitasun gehiago, ez, orain arte Bilbao Basketek ikusita erasoan ez dula ohiko jokoa aurkitu orain arte eta defentsan ere zaitasunak izan ditu. Jordi Grimau ipini du orain bostekoan, beraz jokatzeko moduan da. Gogoan izan Bizkarreko Minez dagoela, baina Ponsarnauk kantxan dauka, orain Dejan Todorovitzekin batera. Kulom, Borgen bila. Williams gora. Borgek berriz ere Kulom aurkitu du. Ragik irukoa. Iru jaurtiketa. Pertsonala Jarotxevitzek. Nahiko ondo defentsan, jokaldi honetan Gipuzkoa Basket, baina azken momentuan ikusi dugu, pazientzia erabili ondoren Bilbao Basketek lortu duela, sari galantza. Bigarrena du, bigarren iruko jaurtiketa, lehenengo laurdenean bakarra egin du eta Bilbao Basketek. Eta izango giren lehenengo jaurtiketa libreak denboraldi honetan, lehenengoa utxe egin du. Bost sartu ditu berriz. Itako Antinek, eta bana Diez, Frank eta Jordanek Gipuzkoa Basketen lehenengo laurdenean. Iruti bi. Jaurtiketa libreetan beraz 25 eta 18. Goitik denbora guztian zehar partidu honetan Euskal Derbian Gipuzkoa Basket. Frank, 10 segundu, Tako Andin aurkitu du. Olaizola laguntzera, Borgen kontra, Din. Pertsonala egin dio. Pertsonala egin dio Borgek defentsa horretan. Beraz, jaurtiketak izango dira, Tako Andinentzat. Bai, badirudi nahiko azkar ikusten dugula, ez? Tako Handinek zailtasun batzuk izan ditu, ez? Denboraldiaren hasieran eta gaur bai eta azkeneko partidan ere nahiko ondo jokatzen ari da, ez? Abiaduraz, hor barnekaldia bilatuz eta zentzu gehiago dekin, ez? Momentu batzuetan ikusi dugu astoratuta, lau jokalarien aurka, ezinez, baina badiruduain irakurketa hobeagoak egiten ditu. 11,6 puntu egiten ditu partiduko. 2,7 errebote eta asistentziak ere 1,8. Tako Andin, aurtengo denboraldian. Baina Josenek esan bezala, poliki-poliki Ponsarnau, jerarkiak eta rolak banatzen badabil, eta jokalariak horiek onartzen ere bai. Kulom, txapela ipini dio Olaizolak, ez da Kulom, barruraino sartu. Kulon ez dago gustora, ez? Frantxen kontaktua izan dela eta bar, baina hor Olaizolaren laguntza bikaina, ez? Ondo hartu du jauziaren denbora eta txapela jartzeko aukera izan du. 6 segundu, jabetza honetan, Borg. Tako Andin dauka gainean Borgek, bera bakarrik Indartzu. Indartzu, esku zaldatu baloia eta ezkerrez taulan lagunduta barrura. Bai, etzen erreza, besos inguratuta zegoen
jokalaria eta azken momentuan lortu egin du. Hor Dinek onartu du bere akatsa izan dela, lapurketa bat egitea joan da eta hor Tobias Borgek irabazi egin dio. Talde oso gaztea dauka Bilbao Basketek orain kantxan. Eta ez ohikoa. Energia nahiko du. Zito Alonsok behar bada, esan nahi dute, lesionatuta daude. Bertans eta Mumbrú, eserita, Raúl López, Herbel ere ikututa dago, badakizue. Eta Germán oraingoz, ez du, minuturik jokatu. Ondo berriro ere Frank, 29 eta 20, bederatzi goitik Gipuzkoarrak. Erasoan. Tatin oso sartuta partidan, Takoan dien, lehen goraipatu duzue jokalari hau, baina hasieratik ikusi dugu oso sartuta zegoela, bai defentsan baita ere noski erasoan, eta berari buruz hitz egin du partidaren aurreko prentsaurrekoan, Joan Ponsarnauk onartu du bere errua izan zela azkeneko partidan, gogoratu puntu bategatik galdu zuela Gipuzkoa Basketek Kanarian dian. Bere errua izan zela azkeneko minutuetan horren beste noait esateko erantzukizun ematea Takoan dini, nahiko lehertuta eritsi baitzen, nahiko nekatuta azken uneetara, eta orduan ezin izan zioten behar beste zuku atera jokalari honi, eta askotan aipatu du, agian jokalariari berari nahi baino gehiago gustatzen zaiola erantzukizunak hartzea, defentsan beste taldeko izarra defenditzea eta hori pixkat dosifikatu beharko luketela partida mailetara Takoan din alik eta hoberen heldu da egin. Oraingoan Olaizola ez du, aurkitu ondo. Frank eta Herbel hor. Ikan-mikan. Borg. Orain Williamsen bila, Jarotxevitzek eskua ipini du. Borg bera bakarrik. Pertsona Olaizola. Baina intensidade handia defentsan gero. Bai, bikainaria defenditzen hor Gipuzkoa Basket eta eskatzen ari dira, mugitzen ari direla blokeoak, nire ikuspuntutik oso ondo ari dira jokatzen alde batean eta bestean, batzuk erasoan eta besteak defentsan, eta bikainari da gainditzen, Gipuzkoa Basket blokeo horiek defensa horrekin. Gogoan izan 7 partidu irabazi dituela aurten Bilbao Basketek, 2 baino ez Gipuzkoa Basketek, baina etxeko azken 2 izan dira. Manresa eta Andorraren kontra, gaur garaipena lortu ezkero 3. jarraian izango luketa. Lehen Juan de la Vegak esan bezala, Herbalaifen aurka. Izan zuten partidu esku-eskutan, Dani Diezek azken jaurtik eta egin zuen 3koa, baina etzen sartu. Hirukorren inguruan ere hitz egin zuen, Ponsarnauk esan zuen prezipitatu egin zela Dani Diez, baloia jaso eta horrein baitzituen bizpairu segundo eroso kokatu eta jaurtitzeko, baina baloia jaso bezan ester jaurte egin zuen, zegoen posizio erosoan jaurtitzeko eta kale egin zuen. Baina, bueno, hauetatik ere ikasten dela, esan zuen Ponsarnauk eta hurrengo batean, beste modu batean jokatuko duela Dani Diezek. Ezin baloia jokoan ipini Frank. Takoan dinen eskuetara baloia jaurti. Eta nundik etorri da Olaizola. Nundik etorri da Olaizola. Eskerrak, Donostiarraren. Inork ez du kontrolatu eta beak ere ikusi du, aukera bazeukala ondoko marrafikan eta zafladaz bukatu du. GBC kantuan orain zaleak. 31 eta 20 hause da, partiko diferentziarik handiena. Andusic ausart joan da, baina pasa eginda. Eta gero Jarotxevitzek ondoko marra zapaldu du. Nagusi dira, Gipuzkoarrak. Bai, orain arte nagusitasun hori ari erakusten defensako lanean, eta horrek ematen dio orain arte aldean markagailuan. Defensa horrekin ezinean ikusten dugu Bilbao Basket, ez da jokatzen ari ez oso eroso. Eta orain berriz ere Jarotxevitzen falta, horrez Belek aukera aurre harrapatuta zeukan eta heldu egin dio. Hanli jokora, Jarotxevitz ezarlekura. Jarotxevitzek irten duen denboran, punturik ez du sartu, ia 6 minutu jokatu ditu. Segundu galdu ditu hor Todorovitzek eta baloia Gipuzkoarrentzat. Bai, eta lehen ere, arazo handiak euki ditu Raúl López baloia kantxan ipentzen. Bai, kontrakoarik gorputzean eman behar izan dira. Bai, eta gero bigarren sakean baloia galdu dute, oso zuzen ari da defenditzen ondoko marrori Gipuzkoa Basket. Behin eta berriz eta mugimendu gutxi aldi berean ikusten dugu. Azekuik hartu duten, Herbailena. Blokeoan, bai. Dinek sekulako hartu du.
Gaur ez zitu flexioak egingo. Hori da, gogoratzen ez da? Lengo batean. Nola ondo zegoela adierazteko flexioak egin zituen. Iruditu zaite hasiko zela alako batean, baina... Grimauk ipiniko du baloia jokoan. 31 eta 20. Lehenengo minutu hauetan behintzat, nabarmen hobeto Euskal Derbian Gipuzkoako taldea. Orain Raul Lopezek ikutu du baloia. Hala ere ezin lapurtu, Frank. Raul Lopezen alegina ere, aparta gero, Mutiko bat bezala, gazte bat izango balitza moduan. Bera lapurtu du baloia, ez zetikan eskua sartuta, Raul Lopezek. Andiusic, Dejan eta Williams. Ondo oraingoan kontrarasoan bilbotarrak. Hain ere falta eskatzen dute batez ere Bilbotik heldu diren zaleak. Franken kalea, utza, Dejan Todorovic. Hirukoa egiteko moduan da Raul. Ez da sartuko, errebotea urdina da. Nahiko ondo zainduta dauka, pase luze hori Bilbao Basketek balantzean nahiko zuzen ari da betetzen. Eta mendikan etekin gutxi atera du, lehenengo pase hortan Gipuzkoa Basketek. Baina Ponsarnau gizon, Naiz eta Frankek huts hori egin, ez dio kenutxarrik egin bere antolatzaileari. Hori bai, Jared Jordan eta David Doblas prest daude kantxaratzeko. Eman dituzte atseden minutuak Doblasek eta Jordanek jezarlekuan, baita Dani Diezek ere, beraz zer izango da, aserako bostekoa bai. Aserako bostekoa berriro ere orain. Desgaste handiko partia ikusten ari gara, alde batean eta bestean, eta horregatik hainbeste rotazio bai aholki batean eta bestean. Dejan Todorovic. Marko Todorovic eman, Doblasen kontra orain. Erasoan, Williamsi. Gero kenua egin du, Kenua egin du Williamsek. Blokeo guztietan sekulako, kontaktuak eragiten ari da orain arte Williams. Hirugarrena du. Horengo honetan bai, adierazi diote. Ikuste lehen behin birritan gutxienez barkatu egin diotela, baina horengoan bai. Adierazi du. Biak tako handinenak izan dira, esan nahi dute tako handine azkarra bada, hori badakigu. Eta itxura batean, blokeoak gainditzeko habilidadea ere badauka, eta horregatik mugituko dira, defentsak ez? Bai, askotan gertatzen da, ikusten duzu gainaz blokeoa ipini ondoren, aukera badaukazula, katiatzeko hor defenditzailea, baina defenditzailea trebea balima da, mugitu inbiarra. Ondo oraingoan oso GBC, Hanlik sartu du bikoa. Andiusic, azpitik eman aizion Marko Todorovici, ezin. Baloia oraindik ere, bilbotarrena da. Eta oraingoan zer egiteko gauza diren bilbotarrak ondoko marratek, esan nahi dut azkenengo 3 alditan arazo nabarmenak izan dituzte. Lehortu dute kantxa, Raul Lopezek ipiniko du baloia jokoan. Andusic aurkitu du orain. Raul berriro ere. Andusic jaurtitzeko moduan da ez, sarrera egin nahi du. Ezin. Agortu da, jabetza. Hori zer bikain defentsa. Bai, eta Doblas pozez zoratzen bere buruari animoak emanez. Arduratuta, Arduratuta, ikusten ditugu hor Munburu eta Bertans. Bai, gustua jokatuko zuen, Beak ere badaki ze garrantzia daukan eta zenbateko zama, talde honetan, eta ikusita nola jokatzen ari diren Gipuzkoa Basket orain arte, pentsatzen dut, nahiko zuela. Bai, egia esan Bertans eta Munburu jokalari handiak dira, 3 adinek, ez, handiak oso, eta talde honen bizkarrezurra, Bilbao Basketen bizkarrezurra. Titularrak esan nahi dut. Herbel, Andiusic. Berriz ere, denbora aurrera, orain Marko Todorovicen kontra. Hanley laguntza ematera, oso ondo. Defentsan, Raul Lopezen personala. Ze zaitasunak dituen Gipuzkoa Basketek baloia ondo mugitzeko. Hor aldaketa batzuk izan dira, eta hala ere ezin jarri, ondo baloia nahi zuten lekuan, bikain berriz ere Gipuzkoa Basketetzen. Bai. Ponsarnaren taldea nagusi. Orain arteko ia 16 minutu hauetan,
Euskal Derbian, jaurtiketak izango ditu, Dani Diez. Gogoratu behar dugu, Bilbao Basketek ligako 3. defentsarik onena duela, eta bestalde, Gipuzkoa Basketek erasorik okerrena, batez beste 76 puntu pasatxo sartzen ditu, dagoeneko, zenbaki erditan da, 34 sartu ditu, beraz, progresio asko hobea darama gaurko lehian, 25 puntu sartu ditu lehenengo laurdenean, askotxo dira. Ohituta gaituen zenbakietarako. 35 eta 22, 13 goitik, hause diferentziarik handiena. Ere bonusan dira, beraz, bi jaurtiketa izango ditu Andjusitzek. Eta honek ere zu txik egin, demoraldi honetan, 13-tik 13 daramatza marra horretatik. Horba, Mandela Begari arrazoia emanez, Andjusic. 7,6 puntu partiduko. Denak. Eta fina, Hori da, Garbi. baloia. 35 eta 24, 4 minutu faltan atzeen aldira iristeko. Jordan. Doblasek lagundu eta Jordanek irukoa. Pozik Gipuzkoa basket zaleak. Pozik GBC zaleak. Bai, hor Raul López oso bigun, katiatuta gelditu da, eta agian espero zuen Eskubialetikan jokatzea Jordanek, baino aldaketa bat egin ondoren aukera izan du, iruko hori bilatzeko. Bai, eta gainera gero ez zeukan lagunik berriro ere Marko Todorovicek, Jarioa falta zaio erasoan Garbi. Bilbao Basketi eta horregatik orain Sito Alonsok Germán Gabriel ipini du zerbait aldatu beharra daukalako, Bai, erritmo hontan ikusita ze ondo ari den defenditzen Gipuzkoa Basket, zerbait aurkitu beharko du. Aur Sito Alonsok, ikusten dugu gainaz zerbait gehiago dela, indar gehiagorekin, tensio gehiago jarri dio, partiaren hasieratikan Gipuzkoa Basketek eta bai, defentsako gorra, zentasun izugarriak ditu, bere sistemak lantzeko Bilbao Basketek. Eskuak, gorputza, laguntzak, dena. Bai, epaileak begiratzen ari dira, Jared Jordanen azkeneko jaurtiketa hori irukoa edo bikoa izan den. Esan du uste duela irukoa izan dela, baina bada ezpada begiratu nahi duela. Ea marra zapaltzen ari ote zen. Hortxe Perez Pizarro epailea, Instar Replaya begiratzen. Aki gorain arte, olako jokaldiak ezin zirela edozein unetan begiratu. Arau berri bat dela demoraldi honetan, eta hori baliatu nahi dute epaileek. Antza ez dute frame egokiarekin ematen. Jared Jordanena. Jared Jordanen zenbakiei begiratu ezkero gaurko partidu honetan. 8 puntu daramatza. Eta irukoak, biti sartu ditu irukoa baldin bazen, ezta? Bai, gehiagotan begiratzen du, denboraldien hasieran zailtasun gehiago izaten zituen, saskia begiratzeko. Bai, batez ere paseak ematen, asistentzia jokoa banatzen, ez da? Badirudi ulertu duela, bea dela, estatu batuarra, antolatzailea, eta ia liderra kantxan, eta beak ere ardura gehiago hartu behar ditu. Hortxe dago jokaldia, baina plan horretatik bintzat ez argi ikusten. Merezi aldu puntu bakar bategatik. Merezi bai, baina hainbeste denbora partidua ikusita ze gertatzen ari den. Dela, Bai, eta iruka emango dute. Horba. Zegoenean utziko dute markailu. Hori da. Hor daukagu errepikapena oso garbia. Bai. Gure realizazioak emandakoa noski garbia. Irudi hori asmatu dute epaileek. Doblas orain barruan, Germán Gabrielen kontra. Atera egin behar, Jordan berriro ere barruan zen Euskitxe oraingoan. Ez, Motos, 6 segundu oraindik. Iruko argia, horrez zegoen zalantzarik. Uztaia behintzat ikutu du, ez da, eta beste 14 segundu. Oraingo honetan. Jordan, kanpoan da Motos, irukoa berriz ere. Ez. Kontrarasoan Kulon, bakarkia egin behar, bigei batekoa izango da.
Eta noski motos haserre bere buruarekin iruko ez delako ona izan, eta gero kontrarasoan harrapatu egin Biak dutelako. jarraian, hor ustegabean, beha ere pentsakor gelditu da, ez dut usteirik ikutu, eta aukera izan du. Bilbao Basketek azkar jokatzeko. Utxartea Ilunben 38, GBZ-ek 24, Bilbao Basketek. We are helping with Amabi motos, Goiti. with this kind of players. GBC, Sito Alonso dau. ¿Ok? Si están en zona, vamos a jugar 41 igual. Mirad, 41. Ethan, here. Germán, Pic and Pop. Y aquí, Danilo, tú o él, para el triple. Marco, se marcó, Ethan, viva, Sito Alonsoren aginduak bat behintzat 23 minutu falta dira oraindik. Hasieran hori esan du, ez? Zate modan, lasai, motelak, ez? Oraingoz ez gabiltza ondo, baina oraindik 23 minutu falta dira. Bai, ez da normala, Bilbao Basketek 3 jaurtik eta bakarrik egin ditu 3,tikan, oraindik baten ez du sartu. Egia da, ez? Hor Gipuzkoa Basketen meritua dela, ondo zaintzen dulako kanpoko marra hori, baina pentsatzen dut saiatzen badirela zenbakiak hobetzeko aukerak izango dituela Bilbao Basketek. Ruskic eta Doblas. Oso ondo berriro ere sistema entrenamenduetan bezala burutu dute hor. Bai, horrez dia ondo moldatu, ez? Bilbao Basketeko pivotak, komunikazio altutik gaizki, oso ondo irten zaio gainaz ondoko marratik Doblasi, eta pasea ere oso zuzen. Draghi, irukoa. Garbi-garbia. Eta Iarti aurretik hemen Gipuzkoa Basketen aulkian ari ziren jada deitoratzen. Ez bakarrik jaurtiko du. Baitakit oso zorrotza dela jaurtitzen eta hori hitz egin da izango zuten. Bintzat jokalari honi horren errazi hortitzen ez uztea. Hainbesteko trebezia gutxitan ikusten da. Errestasun izugarria dauka jokalari. Dena den, zuk esan bezala, Osan, lehenengo irukoa da. Partidu honetan, Bilbao Basketek sartu duen aurrenengo irukoa da. Bai, partida batzuetan ikusi ditugu, ez? Laurden batean 6-7 irukoak sartzen Bilbao Basket eta kontuz, horrekin. Barruraino orain, Raúl López. Zabaldu egin diote bidea eta onartu egin du. Aita saskiratzea egin ere. Jordanek, Kenua, Ragik, Amuaian eta pertsonala. Zein azkar ari diren baloia mugitzen Gipuzkoa Basketekoak erasoak. Hori nabaritzen da, ez? Alde batean eta bestean zenbateko altea dagoen, ez? Gaur sistema aldatzeko momentuan Gipuzkoa Basket oso erraz ikusten dugu eta beste aldean zailtasun izugarriak hor aldaketa txiki bat izan da eta hor nabaritu dira, ez? Groagiren zailtasunak defensako lanean. Bai, Groagik belauna oraingo ziztauka ondo hori igartzen zaio korrika egiteko moduan ere bai. Eta honelako goi-mailako kirolean, fisikoan espaldi mazaude erabat ondo, ez da hori igerri egingo da. Bai, horregatik erabiltzen du espezialista moduan, Sito Alonso, ere, zikusten dulako, jakitun, irukoa behar diren momentuan, orduan bai, ez, edo bestela arazoak izaten badira, errotazioan, baina bestela gutxitan erabiltzen duen jokalaria. Eta behar bada, beste lesio espalego, sasoian berriz ere ondo ipintzeko denbora gehiago eman nahiko lioke, ez da? Noski baiet. Andiusic eta Germán Gabriel, orain Doblasen kontra Gabriel. Andiusicek Keinua bai, begiratu bai, baina jaurti ez, orain bai. Ez da sartuko iruko hori, errebotea Jordanek, bizkor nahi du jokatu Jordanek. Hor buruz-burukoan ies egin nahi zuen, Doblas laguntzeko dauka. Jendeak hemen personala ikusi du. Ondo pasadu Andiusicek blokeo hori. Orain tako handin. Doblas, berak jaurti urrunetik, begira. Jaurtik eta hori ere baduela erakutsi du hor David Doblasek eta 46. puntua. Zaleak, GBC zaleak, benetan pozik. Bai, eskaintza izugarria ari da egiten, ez? Gipuzkoa Basket gaurko partidan eta defensa honekin eta erasoan hainbesteko jarioarekin agitzen eta nahiko erraz gaina, 15 punturen aldea momentuetan harrigarria, ez? Iruditzen zaigu momentuetan. Eta 46 puntu sartu ditu GBC. Pero porque estabas activo, esta es. Joan,
activity. Play this like our uno pecho, okay? You fake, but this time for the control. Yeah, okay? And el alero este, fake jump. Yeah? When they are breathing, pick and roll, fake the jumps. Don't go, just fake. John, if I get screen and a flare, you take mine in the corner. You know what I mean? No! Play 4 lado green. 4 lado green. Yeah, 4 lado green. But, hey, but. David, it's only, Johan, you, when you go and change. 1, 2, 3. He's gonna change the green, he's gonna change the side. Horixe da, Ragiren irukoa, orain arte Bilbao Basketek sartu duen bakarra. Doblas, 11 puntu partiduko normalean, edo bataz beste, denboraldi honetan, gaur berriz, Doblasek dagoeneko 6 egin ditu, baina punturik gehien Jared Jordanek sartu du. 12, zuk esan bezala, Josean, ulertu du puntuak ere eman behar dizkiola taldeari. Bai, bueno, dagoeneko post baloi jokatu ditu, ez da, bizte txarra, eta ikusita gainaz, defensako lanean Raúl Lópezek ere zaitasuna dituela, nik uste dut aprobetxatu egin behar dula, aukera. Germán Gabrielek irukoa, ez, errebotea Dani Diezek. Beste bi eraso izango dira oraindik ere. Lehenengo zati honetan Jordan. Bin lurrean eta atzera pasea. Jarotxevitzek taulan lagunduta zer pauso luzea daukan, Belgiarrakor guztaira hurbiltzeko. 17 puntuko aldea, iaz, partida honetan bertan, derbian, 16koa eraman zuen atxeden aldira Gipuzkoa Basketek. Gerora, Laura hurbildu zen azkeneko laurdenan Bilbao Basket, baina partida Gipuzkoarek eraman zuten. Azken baloia Kulomek bera bakarrik, pertsonala egin dio Doblasek. Kulonek berak hartu du. Erabakia hor, azken baloia jokatzeko erantzunkizuna hain zuzen ere. Jeitxe egin ditu eskuak, Doblasek eta pertsonala. Oraindik ere 5 segundu faltako dira, gero eraso bat gehiago izango du aukera hori, izango du GBC, baina lehenengo zatia aparta, bikaina, orain arte Konsernauren taldeak egin duena, eta Ziko Alonsoren aurpegia, kezka aurpegia noski. Bai, arlo guztietan irabazi, orain arte Gipuzkoa Basket ikusita, bai errebotean, porcentaietan, baloi galduetan ere zerbait zuzenago, eta aukera ematen dio horrek agintzeko markatzen. Jendeak eskatu dio Jarotxevitzi, 5 segundu besteik ez dauzkak. Bukatu. Azkenean jaurti du, esanguratsua da irudi hori. Zito Alonso buru makur kezkatuta, GBCek sekulako lehenengo zatia egin duelako. Ilunben Euskal Derbian, Gipuzkoa Basketek 48, Bilbao Basketek 32, atxeen aldi orain. Gero arte. Arratsaldean eta ongi etorri danoi berriz ere. 48 eta 32 Euskal Derbian, hemen Ilunben, Gipuzkoa Basket eta Bilbao Basketen arteko partidu honetan. Eta egia esan, orain arte ikusi dugunaren arabera behintzat, garbi, goitik eta hobeto jokatzen Gipuzkoarrak. Beste partidu bat jokatu da dagoeneko, eta irabazi egin dio Obradoirori Kai Zaragozak, 82 eta 74. Joventut eta Herbalife, 82, 76 momentu honetan, eta bihar guk Valencia eta Laboral Kutsaren arteko partidu eskeniko dizuegu eguardian. Josan Aldalur, ikusi dugu oso ondo GBC gaur, Bai, bikain defentsan, defensako lana oso ondo bete du orain arte, eta agian horari da, partida aurrera ateatzen, 16 punturen aldea. Arlo guztietan ere agintzen, iruko marratikan ere 6 sartu dituelako, bakarra orain arte Bilbao Basketek, barneko jokoan ere zailtasun izugarri ditu. Todorovicek eta Williamsek 2 puntu bakoitza, baino Herbel eta Germán Gabriel desagertuta. Eta, porcentaiak ere asko hobeagoak, hemendik aurrera. Eta gainera 48 kantxan itzen beharko dute Bilbao Basketeko jokalari. Badu protagonista bat, Juan de la Vega, aurrera.
Alaxe da bai, Gipuzkoa Basketeko presidente Álvaro Bilbao daukagu gurekin gure alboan, taldearen inguran galdatuko diegu noski. Bueno, Gabón, Álvaro. Gabón zuei. Bueno, primero de todo querría preguntarte un poquito en global por la temporada hasta ahora, ese récord 2-7 que a lo mejor es un poquito engañoso, ¿no? Sobre todo por los rivales a los cuales os habéis enfrentado y también por ejemplo el partido de la semana pasada que perfectamente se podía haber ganado. Bueno, al final tienes que jugar todos los partidos y contra todos los equipos durante la temporada. Es cierto que este comienzo hemos enfilado todos los equipos de Euroliga seguidos y todavía con un equipo nuevo haciéndose, reinventándose, pero yo creo que si el equipo sigue compitiendo como hoy, pues nos va a dar muchísimas alegrías, ¿no? Y en eso estamos. Desde luego, el día de hoy el partido está siendo pues, muy bueno, ¿no? En ataque 48 puntos, que no sé si habéis llevado esa proyección nunca, y ante uno de los equipos que mejor defiende la liga, como es Bilbao Basket. Creo que el día de Manresa llevábamos ya 50 puntos al descanso, pero bueno, yo sé una cosa que me siento muy orgulloso hoy, es con el día tan desapacible que hace, es ver Iyumbe cómo está respondiendo a la grada. Yo creo que el aficionado ha entendido desde el primer minuto que hoy era un partido muy especial. También, bueno, pues dar la bienvenida a todos los aficionados de Bilbao que han venido, que hacen que estos derbis pues sean, si cabe, más bonitos a pesar del clima y a pesar de la hora. Y yo creo que estamos viendo un partido pues entretenido, competitivo y que el aficionado, pues como hablábamos días atrás, está siendo el sexto hombre, ¿no? Hasta el momento. Todos los derbis son especiales, pero el de hoy tiene un condicionante extra, ¿no? Que es la vuelta de Sito Alonso. Vosotros queríais que llegara aquí, al final se decantó por Bilbao. ¿Se ha oído algún pito por la grada? No sé si hay cierto rencor, queda algún resquemor, ¿cómo son a día de hoy? Bueno, yo creo que al final esto es deporte, ellos son profesionales, tienen que elegir en cada momento su decisión más oportuna, si así la entienden. Nosotros tenemos unas limitaciones económicas que Bilbao Basket no tiene y no podemos competir en este caso pues por entrar en esa guerra pues numérica, ¿no? Nosotros estamos muy orgullosos de lo que tenemos, estamos súper contentos con el entrenador e intentaremos seguir haciendo las cosas de nuestra manera, que hasta aquí nos ha traído, ¿no? Vale, pues muchísimas gracias, buena suerte hoy para el resto de la temporada. Horiexek izan ditugu Álvaro Bilbao, Gipuzkoa Basketeko presidentearen hitza. Ikusi egingo dugu Sito Alonso dela gaur protagonista nagusi. Gipuzkoa Basketeko historian merezimendu osoz sartu da Sito Alonso. Hiru denboraldi eman zituen Iyunbe aldean, oso ezberdinak hirurak. Zerua eta infernua jo zuten Donostiarrek urtebeteren buruan, baina zaleek Sitorengan zuten konfiantza eta begirunea ezen sekula galdu. Itzulera berezia, betiko diskurtsoa. Reconoces y admites lo importante que ha sido una parte de tu carrera en estar en Gipuzkoa, pero sabes que tienes que competir al máximo nivel en el momento que entras a preparar el partido, ¿no? Lehen denboraldian kluba errege koparako eta peretetarako sailkatzea lortu zuen entrenatzailea Aragoarrak. Historikoa, hurrengo urtean, guzti alderantzuz atera zitzaien Donostiarrei eta azken horren amaitu zuten. Hala ere, zuten maila galdu, eta iaz denboraldi bikaina osatu zuten beste behin, urte osoan bat ere sufritu gabe. Udan guztien ahotan bolo-bolo itzultzen Alonso, ere Aron Gipuzkoarra amaitutzat eman ondoren, azortzia hartzea erabaki zuen, Bilbora iristeko. Yo no he cambiado Gipuzkoa Basket por Bilbao Basket. Yo he acabado mi ciclo en Gipuzkoa. Este año tenía 2 o 3 posibilidades y acepté la que el reto que me parecía más apasionante. Izaera zu berezia du ezbairik gabe Sito Alonso eta bere doairik onena agian irabazle sena eta motivazioa jokalariei helarazteko duen trebezia. Berrogeita 8 eta 32 lehenengo zatia bukatu denean, hor dituzue lehen Josean Aldalurrek aipatu dituen datuak, baina nagusi gaur GBC lehenengo zatian behintzat. Eta Sito Alonsori, orain arte behintzat, Ponsarnal, Josean irabazi egin dio. Bai, badirudi ez, ikusita ze gertatu da lehenengo zatian, taktikoki agintzen ari da, beti Bilbao Basket atzetikan ikusten dugu, ez? Eta beti kezkatuta Sito Alonso, ez? Zer proposatuko duen Ponsarnau. Eta, bueno, ez dakigu, atxeenean eta aldageletan zer hitz egin duten, bai batzuk eta besteak, baina esan duzu moduan. Sito Alonsok lan galanta dauka, bigarren zatiari begira. Hasi da, bigarren zatia. Jordan, Motos, Dani Diez, Hanli eta Doblas bostekoan. Motosen jaurtiketa. Errebotea, Herbelen eskuetara azkenean. Eta berriro ere, bi antolatzailerekin edo Raúl López eta Kulon behintzat elkarrekin jokatuz Bilbao Basket. Eta gero,
Dejan Todorovic, Erbel eta Marko Todorovic orain bostekoan, bigarren zatia hasteko. Eta lehen zatiak oso datu deigarri bat utzi digu. Esan behar dago Bilbao Basket Ligan errebote gehien hartzen duen taldea dela, baina lehenengo zatian jokaldi bakarrak ere ez du hartu errebote bat baino gehiago. Ez dira 9 errebote hartu dituzte, baina 9 jokaldi ezberdinek hartu dute, bakoitzak errebote bana. Jordanek hirukoa du, sartu egingo da. Berriro ere, lehengo lepotik burua, Gipuzkoa Basketek erasoan. Bai, jaurtiketa ona daukan jokalaria da, baina bueno, begiratzen badu, ikusten ari gera, irutikan 3 sartu ditu dagoeneko, eta ez hori bakarrik, zenbat irekitzen duen, defentsa, eta ikusita bieta bateko defentsak egiten ari direla, hor barrukaldean, erreztasun gehiagorekin egiten ditu hirukoak. Eta itxura batean bintzat, Ponsarnauk agindu eman du, segi jaurtitzen hirukoak. Ze oraingoan ere Dani Diezek gauza bera egin du. Ez du asmatu. Raul López, Coulomb eta Marko Todorovic. Posteatzen orain, Doblasen kontra oso ondo Marko Todorovic jokaldi horretan. Bai, lehenengo zatian iaia desagertuta egonda jokaldi hau, 2 puntu bakarrik eta aulkian minutu asko. Eta badirudi aholkoa jaso duela, eta ardura gehiago hartu behar dituela. Bere beharra daukala taldeak. Orain defentsan ondo sartu dute eskua. Ez dagoela pertsonalik diote horre paileek. Dejanek jaurti egingo du urrunetik, ez da sartuko. Errebotean Doblas nagusi. Itxura batean aurpegikoa jaso du. Bai, eta horretzegoela pertsonalik, ez dute ezeltzo ere adiratzi paileek, baina Jordan berak geratu egin da. Ustez eskua sartuta falta egin duelako, eta alaxe adiratziko zutelakoan, baina ez dute zer adiratzi gero berriro sartu duzu, baina azkenean jaurtik eta hutsa egin du Bilbao Basketek eta rebotea Doblasera. Orain oso ondo hortan Itiez, lehenengo pausu horrekin ies egin dio. Personala behan izan dela, diote noski epaileek. Eta Sito Alonso, epaile nagusiarekin barriketan. Perez Pizarrorekin. Jordan ekipeniko du baloia, jokoan. Hanli aurkitu du, Erbelen kontra Hanli. Erdirantza, taulan lagundu, errebotea Doblasek. Erbele gorputza ipini eta ezin. Biek aldetik etorri, orain Dejan Todorovic. Oso ona kontrarasoan orain. Bilbao Basket, jokaldia aparta. Eten erreza ondo bukatzea, iaia ondoko marran zegoen hor Todorovic eta justu lortu du baloia ondo ateratzen. Jordan eta Hanli. Baloia lapurtu berriro ere Dejan Todorovicek. Hanli personala egitera joan da eta egin du. Oiko falta, pase txarra, baloia galdu eta bigarren akatsa falta egin behar. Lau eta hutseko partziala azken jokaldietan Bilbotarren alde. Orain animatzen hasi direnak Bilbotik etorri diren zaleak. Ede taldeak susperraldi txiki bat eduki du eta kantuan ari dira. Marko Todorovic. Raul Lópezen bila, berriro ere Marko Todorovic. Doblasen aurka, oraingoan urratsak. Baina itxura batean bintzat agindu argia dago. Posteatzera, Marko. Bai, Doblasen aurka jokatzeko, Doblasek ere asko behartzen du, aurkariaren jokoa hor barrukaldean, erakarriz laguntzak. Eta espaldin badaure bieta bateko defensak, Marko Todorovicek ere aukerak izango ditu Doblasen aurka jokatzeko. Jarotxevic eta Takuandin. Galtzekotan izan da Takuandin. Jarotxevic. Ez dio Igerri. Eman nahi zuen paseari, kendu egin diote, lapurtu egin diote. Raul López eta Coulomb. Desente hobeto defentsan, bigarren zati honen haseran, Bilbao Basket. Coulomb, Dejan, ondoko marratik, berriro ere lehengo jokaldia. Eta berriro ere... Aditzen min hartu du, zurrenik eskuin orkatilean. Baina behetzu aldakaterik ez. Aminez dago ba? Baina peian usten zaigu sufritzen nahi dela. Takuandinek iruko egingo du, ez da sartuko. Doblas lurrean, ez dela ezer gertatu diote horre paileek. Raul López goitik Markori, buelta erdia, ondo oraingoan, Ondo oraingoan Bilbotarrak oso. Utxartea eskatu beharrean da Ponsarnau, 51.
Gipuzkoa Basketek, 42 Bilbao Basketek. No hemos jugado ningún ataque con rigor. Okay, ¿ya? Good picks everybody, okay? Berrogeta amaika eta 42. Eta 8-0 partziala Bilbotarren alde. Osan. Bai, hobekuntza defentsan, ez? Sito Alonsoren taldeak, aukera izan du gainaz defensa horrekin 3 baloi lapurtzeko. Edo, agian, hobeto esan da ere, 3 baloi galdu ditulako, ez? Hor, Gipuzkoa Basketek. Eta oso ondo baliatu ditu aukera horiek, ez? Todorovicek ere, Dejan Todorovicek 2 aukera izan ditu, Marko Todorovicek beste bat, ondo bukatzeko kontraerasoan. Eta horrek eman dio, aukera, ez? Hurbiltzeko berriz ere marka du. Dejan Todorovic ikusi dugu hor, irudietan errepikatuta mina hartuta zegoela, baina jokatzen ari da. Berriz ere. Jordan. Kanpoan da Jarotxevic. Pertsonala Raul López. Ondo jokatuta zegoen, Erbel berriz ere, hor ostopatzeko barnekaldia. Ez dute zer adierazi, baina gero aldaketa hortan Raul López salduta gelditu da Jarotxevicekin. Eta iruditu zait, Erbelia abisua eman diotela. Epaileek. Lopinez egiteko, nik uste kontatua egon dela. Tako handin, ipini du baloia jokoan, kantxan orain erasoan, Gipuzkoarrak. Tako handin, 10 segunduko jabetza oraindik. Jordan barruan Jarotxevic, eta txapela ipini diote, ez da? Nik esango nuke zuzenen Uzaia jo duela baloi horrek eta gero Markok jo duela baloia. Hemendik ez da ondo ikusi, Uzaia taula bera geneukan, bitartean eta Kulom. Irekita dago Raul López irukoa da, ez da sartuko. Errebotea Erbelik ikutu, baloia urdina. Erbelek ematen dio, Erreboterako eta beste intentsidade bat taldeari Bilbao Basket. Bai, gaur ez dauka, ia jokorik erasoan, zaitasuna, baloia ez du jasotzen, baina ondo kargatzen du errebotea eta defensa gogortasun izugarria sartzen duen jokalaria da. Arazoak orain erasoan, tako handin, Keñua, irukoa, ez. Errebotea, Jarotxevicek, atzera, Doblas, eta Jordan. 10 segundu orain, minartuta dago eskumuturrean, tako handin. Dani Diez eman dio baloia, irukoa! Punteak eta aurpegian egin dio Erbelek eta hala ere sartu egin du. Hala ere, Sito Alonso txaloak dizki bere jokalari hori, bere ustez horre defentsa zuzena egin dutelako, naiz eta azkenean. Asko zebeto ari da defenditzen Bilbao Basket, bai, bigarren zati honetan. Tako handin, itxura batean, aztu dagoeneko zeukan min hori, eskumuturrean blokeo baten ez da, ikutzen ari da, Tako handin ikutzen ari da bere ezker eskumuturra. Eta min itxura eginez gainera aurpegiarekin. Baina, ez du aldaketarik eskatu, beraz, jokatzeko beste izango da. Horrelakoetan hala ere jaurtitzailea izan ezkero, konfiantza galdu egingo da. Bai, bueno, eskubia da, hala ere, eta eskubiko eskumuturra nahiko ondo dago, baina ondo eusteko baloia agian bai zaitasunak izan ditu. Ondo berriz ere. Kulomek baloia ondo lapurtu eta bera jokatu du. Kontrarasoa bakarrik, amaitu ere bai, 54 eta 44 Borba. 10 puntura jeitsi da, bi euskal taldeen arteko diferentzia. Lapurketa bikaina berriz ere, Kulonena. Eta Kulomek gaur soskirak eta guztiak ustetik gertu, barnerak eden bitartez. Tako handin. Raul Lópezen kontra, Jarotxevicek irukoa du, sartu egingo da. Ze gutxi noratzen duen, ez da? Jarotxevicek egiten duen iruko jaurtiketa hori. Bai, baina horiko azkarra da, iruko marratikan jaurtiketa fina dauka jokalari honek eta hemen ikusi dugu eta Gipuzkoa Basketen porcentaia izugarria gaur ere. Orain bestaldean erantzuna Dejan, Todorovic ez, errebotea Marko Todorovicek. Ireki jokoa berriro Dejanek ondo kontrolatu du, hori harrikada bat zen. Marko berak jokaldi egin behar, Williams aurkitu du, baina ez du ondo ikusi, bi pivoten arteko jokoa ez dira ondo konpondu oraingoan Bilbotarrak. Baina 40-an irukoetan dago Gipuzkoa Basket.
Ondo dola, barrukaldetik ere bai orain. Eta Utxartea kantxan, 49 ditu. Gipuzkoa Basketek, 54, Bilbao Basketek. Diferentzia berriro ere 15-koa. Mirad, it's very important. We are defending, mirad, hey, we are defending special. Why? Because they are cutting well, winning the back, and we are not defending well this kind of situation. So, Latavius, you are here, but you have to communicate with our perimeter players for the screens, okay? Remember, you are with Borenchevich, okay? It's a shooter. You are not with Harley now, okay? Primera jugada. Special defense, Special, but we start 8 meters. After, we are hard. Hey, we are playing much better. Now, we play 40 no, but hey, we call 3. Entrenatzaileen bila, aspaldi jo du Txirrinak, baina agindu luzeak Sito Alonso. Bai, izan du aukera ikusi du gainaz bere taldea 10 puntutikan hortxe behera sartuta zegoela partidan, baina berriz ere alde egin dio marka joan, 15 punturen aldea berriz ere, eta mantentzen du berriz ere Gipuzkoa Basketek atxeen aldiko aldea, eta nahi zuen zuzendu berriz ere bere defentsa Sito Alonso. Andjusic, eta Kulom. Andjusic aurkitzeko moduan da, ez. Arantxabitxek, behan utzi dio eskua eta trabatu egin dio. Ebatu egin dio, bai. Bai, eskuak erabili ditu neko garbi. Nota jokaldi errepikatuta, garbi asko. Beraz, 14 segundu orain, urrengo jabetzan, urrengo erasoan Bilbotarrek. Marko Todorovic eta Andjusic. Akuandin dauka defentsan Andjusicek. Kulom. Kenua irukoa. Barrura, Williamsi. Atzeraka egindako jaurtiketa ez du asmatu. Eta ez dakit, jarioa beintza falta zaio Bilbao Basketi erasoan, ez dakiten ideia falta edo zuk lehen aipatutakoa Gipuzkoa Basketen sekulako defentsa. Bai, eta baino fisiko aldetikan asko zebeto ikusten ari gara momentu hortan, Gipuzkoa Basket, Bilbao Basket baino. Eta ondo zainduta dauka gainaz pikanrola, blokeo zuzenarekin etekin gutxi lortzen ari da orain arte, hemen jarraipenare Williams ondo zainduta zeukaten eta jokaldia behar entzatzen, baina hala ere zer gutxi egin du orain arte Latavius Williamsek. Eta Marko Todorovic ere aldatu egin du orain, Guagi lau modura, irekita, ez du asmatzen Williams eta Todorovicekin, ez da? Bi altu, bi haundi barruan, orduan bat zabaldu. Bai, beste aukera batzuk ematen dizkio Munbru dagoen momentuan, baino, ez dago bere sasuiriko berenean. Hor da ba, hause da, Guagik ematen dio. Bai, apustua horrelako egin behar dio, momentu enten Sito Alonsok ikusitan nola dagoen markagailua, horrelako jaurtitzaile fin bat izan ezkero, nik ere probatuko nuke, Eta sartzen badira, aurrera eta bestela jarraitu, Beste gabezi batzuk baditu, baina Williamsek gaur zaitasun izugarria ditu, Abia da honetan. Begiratu ezkero, partidutik kanpo da. Bai. Laugarren falta momentu honetan. Nik uste horregatik Sito Alonsok begiratu egin diola eta eskuak goian mantenditzak, esan dio orain. Esaten ari nintzen, Munbruk aukera ematen diola Sito Alonsori, lau moduan jokatzeko. Bertan ordezkatzeko errestasun gehiago dauzka, ikusita zer dagoen aukian, baina Munbru ordezkatzeko Espainiako saskibaloian ez dago inor, Oso jokalari polibaludako, eta hor beko zutonean, kanpokaldetikan, iruko jaurtiketak egiteko, bizkarrez jokatzeko, eta asko nabaritzen da, beha Espainiaren. Fastia dauka, pintuta, zitza dauka, oinazpian, kalen berarekin barriketan, partidua hasi horretik, ez dagoela oraindik jokatzeko, lehen alegin handia egin zuela, hor ba, orain bai, Kulom eta Williams, ondo oraingoan oso Kulom, alegina egin zuela berezik eta berriro pintu zitzaiola. Eta orain egon beharra daukala, behar bada Real Madrilen kontrako partidurako minutu batzuk jokatzeko beste laguntzeko agian. Frank!
Berak egin behar jokaldia, ez da sartu. Errebotea Kulomek. Frankek 7 minutu terdi jokatu ditu. Orain arte 5 puntu sartu. Bateko valorazioan dago. Jared Jordan da. Dudarik gabe partiduko onena orain arte 21 bateko valorazioarekin. Kulom. Pertsonala izango da. Goizolarena. Bai, falta izan da. Bai. Koskatzen dute Bilbao Basketeko jokalari batzuk, baloi hori barrura zetorrela eta bigei batekoa izan zitekela, baina ez. Aliaga Epailak garbi eta garbi esan dio ez zela. Hala eta guztiz ere, bai, emango diote, Peruak orain esan du, balekoa dela, begiratu ere zute egin instant replayra. Jordi Aliaga gazteak esan dio baiez. Azkenen eskaerek bere fruiteak ekarri dituztela, ze hasiera batean horregan pentsatu ere zute egin epailek. Ba, ikusi dugu, errepenkapena. Eta horren, Ponsarnok eskatzen die begiratzeko. Instant replaya, baina kasurik ez. Gehigarria. 2 puntu eta 2 goi bateko izango, Kulomentzat. Ez daude pozik, GBC zalea. Kulomek beraz, azkenean 3 puntuko jokaldia egin. Jarochevich eta Frank. Izango du denbora oraindik, hor da atako handinena. Hirukoa azken segunduan. Jokaldia aparta GBCek 3. laurdena bukatzeko. 74 Gipuzkoarrek, 52 Bilbao Basketek. Amar minutu falta dira partidua bukatzeko, Euskal Derbia amaitzeko, 74 eta 52 markagailuan goitik norgehiagoka neurketa osoan orain arte Gipuzkoarrak. Bai, zoriontzu bukatzeko aukera izan du hor Bilbao Basketek, ez? Baino ikusita 6 segundu gelditezin momentuan nola jokatu duen Gipuzkoa Basketek, berriz ere aldea aregotzeko aukera izan du. Hala ere, esan behar dugu, ez? 4 puntugatik irabazi duela Bilbao Basketek laurden hau, baino oso zuzen jarraitzen duela, ez? Bere defensa betetzen Gipuzkoa Basketek. Pertsonala orain Olaizolak, Andiusitzen sarrera horretan. Bai, lehen aipatu duzu tako handinena, ez da? Azken jokaldia. Eta benetan Frankek kronoa buruan zeukan, Bai. Aurpala susteko moduko baloia zen, eta hala ere kanpora atera du tako handinentzat. Bai, erakarri egin ditu jokalari guztiak eta aukera izan du ondo banatzeko kanpokaldea eta 3ko jaurtiketa garbia sartzeko aukera izan du hortako handine. Andiusitzek bai, lehenengoa. Baita bigarrena ere. Eta berriro 10 puntuko aldea. Bai, oraindikan partida ez du itxi, psikologikoa. Aukera izan du partida izteko Gipuzkoa Basketek, ez du lortu eta orain sufritzea tokatzen zaio. Datu bat, emango dizu Josan, zaleek ere seguruenik badakite, 3 partidu irabazi ditu, puntu bakar batez, Bilbao Basketek aurten. Manresan, data, Andorran, Manresa, eta baita azkenengoa Estudiantesen kontrakoa ere. Bai, eta amaieraztu bakarrean, nolabait esateko Gipuzkoa Basketek ere puntu bakarraren aldez galdu zuen. Bueno, ez, egia zen hemen ere Andorraren aurka azkenean azperenean erabaki zen. David Navarrok zelai kantxaretik jortiriko 3 horrekin, orduan txe irabazi zuen, 3 puntuz GBCek, baina bai, Bilbao Basketena nik ez dute antzekorik gogoratzen, 3 partida puntu bakarraren gatik irabazi izana. Franek jaurti, ez da sartuko. Eta baloia zuria da. Horrela jendeak eskatu dio, Frani jaurti egin behar zuela. Ustai aztuelako ikutu, ez? Bai. Eta ja 5 segundu besterik ez zirelako gelditzen. Hala ere, gogortasun gehiagorekin ari da jokatzen, ez? Tensio gehiago jartzen dio Gipuzkoa Baskete partidari. Hobekuntza nabarmena egin du, ez? Bigarren zatian Bilbao Basketek, baina hala ere, oraindikan ez da iritsi, ez? Gipuzkoarren neurrira. Kulon, sarrera egin nahi. Partida ari da jokatzen, gaurkino Kulon. Ba, 3. laurden bikaina egin du, leku guztietan izan da, errebotak hartu ditu, baloiak lapurtu, asistentziak eman. Eta bakarrik 3. laurdenean 11ko balorazioa eskuratu du, orain beste falta bat atera du, bai, esan daiteke jokalarik eraginkorrena izan dela gian, Podorotxeekin batera 3. laurden horretan.
14 punturekin dago. Pero Oraingoz. 5 segundo berriro. Oso geldik daude, ez dago mugimendurik. Gauz bat da ondo eta zuzen defenditzea, baina nahi harritzen hauena da ez mugimenduk egitea, Bilbo Basketek ondoko marrako jokalde horietan. Eta Dejan Todorovicin puntu guztiak kantxan gero herri eta egiten dio, edo kontuak eskatu behintzat. Orain Kulomek, Frank, ez... Raul Lopezek ere zailtasunak izan ditu, ondoko marratikan jartzeko barruan, baloia. Ben, esan nahi dut, hor normalean ateratzen duen arena baino besteak dira mugitu. Noski, nun jarri berduzu baloia. Horregatik Kulomek esate zion Dejani ez diak aukeraik eman. Baina gogoan daukat oraindik ere, Ragik irukoa, ez da sartuko orain. Gogoan daukat, Estudiantesen kontra azken jokaldian irabazi zutenean, errebotea Raul Lopezek hartu zuen, baina herri eta egin zion Dejani bakar-bakarrik utzi zuelako bere kontrakoa. Raginena da pertsonala. Eta hortxe, 10 puntuko diferentzia hori, tarte hori, ezin gaindituz daude bilbotarrak, eusi egiten diote horri, diferentzia horri Gipuzkoarrek. Bai, neko ondo ari da kudeatzen, ez? Aldea, Ponsarnoren taldea, ondo borrokatzen, errebotean, eta, bueno, horrere etekina ateratzen ari da, talde Gipuzkoarra. Atzekaldetik, eta balekoa. Artista hor, Grimau, Jordan eta Hanleiren arteko jokaldia. Haze aldea, alde batean eta bestean, ondoko marretikan jokaldiak, Ragiren bosgarrena da bide batez. Hori ere magoarena da, Jared Jordanen atzeko pase hori. Bai, aurreko ostean 11 asistentzia banatu zituen Kanari handian. Jared Jordanek orain arteko bere markarik onena. Gaur agian asistentzianetan baino gehiago puntuak sartzen nabarmentzen ari da, baina partida handia, 23ko balorazioa darama okerrez banago. Eta, bueno, badire pixkanaka denborarekin ez, denboraldi hasierako zalantza horiek usaltzen ari dela eta baden jokalari puska dela erakusten ari dela Jared Jordan. Herman Gabriel orain Ragiren lekuan. Bizkarrez, William Sieman, ondo orain, bi pivoten arteko jokoa. Herman Gabrielek hori badu. Bai, trebezia dago, badago. Eta, bueno, nabaritzen zaio minutu gutxi jokatzen dituela, konfiantzaren falta, eta agian sasoi puntuan ez da hoberena, ez espalde maituzu minutu gehiagin jokatzen. Baina kalitatea badaukala badakila. Irukoa Dani Diezek, ez. Errebotea, urdina zen itxuraz, baina elkarri traba egin diote hor. Hanli eta Olaizolak. Beraz, erasoa orain zuria da, beltzen, gizon beltzen. Eraso izan arren. Men in Black, Bilbao Basket. Gakoa orain, Herman Gabrielek, Williams. Herriz ere 14 segundu. Raul Lopezek bakarkakoa egin. Aliupa, nahi zuen. Eta Olaizolak hori eragotzi egin du, baina falta egin ez. Igerri egingo zion hor Olaizolak, ez da? Bai, gogor jarraitzen du defenditzen Gipuzko Basketek, normala denez, ez? Agintzen markagailuan eta errestasun gutxi usten dizkio Bilbao Basketi, hala ere Bilbao Basketi falta zaio, jarioa, ez? Eta abiadura, moendikan. 11 puntuko partidua da momentu honetan. 77 eta 56. Atsedenaldian 16koa zen diferentzia, gogoan izan. Eta bigarren zatian, puntuei begiratu ezkero behintzat, irabazten ari da Bilbao Basket. Noski, 20 minutu jokatu dira lehenengo zatian. Antiusic irukoa da, barrura oraingoan. Antiusicek irukoa eta orain bai. Ona jokaldia, ondoko marratikan, Hori da. Azpimarratzeko ba. Eta 10 puntuko muga psikologiko hori gainditu dute Bilbao Basketeko. 77 eta 59, Jared Jordan. Ikusi du Diez, zein longo. Sekulakoa, Antiusic lo. Bai, ustegabean harrapatu du, bizkarra irabazi dio, atzeko atea ireki eta Jordanen asistentzia dotorea izan da. Herman Gabriel, Hanliren kontra urratsak, bai. Eta zen burrumba, zen giroa,
Ilunben, lehen aipatu dizu, ez da, presidenteak. Horrekin ere gustora zegoela, Juan. Bai, helburu hori zela, ez? Balik eta jende gehien erakartzea. Orain arte jasan zenbakiak ez ziren baian klubak espero zuen bezain onak. Hainbatek kanpaina jarri dituzte abian denboraldian zehar. Eta gaur, bai, 6.000 zale inguru ongo direla esango nuke ez beri gabe hemen Ilunben. Dani Diezek, Hanli. Orain Grimaurena da, jaurtiketa. Herman Gabrielek errebotea. Eta lapurtu, egin du Jordanek. Diez. Ez dakitor joko zantzera gana. Oso ondo berriro ere Dani Diez. Eta nik uste gozatzen ari dela. Gainera, Madriletik etorritako gizona. Utxartea kantxan, 71, GBC-ek, 49, Bilbao Basketek. Bost eta 46 partidua bukatzeko Euskal Derbian, 10. jardunaldian gara. Gogoratu, Kaizaragozak irabazi egin dio Rio Natura Monbusi, 82 eta 74. Eta Juventutek ere garaipena lortu du Herbalaifen kontra, 81 eta 79. Hemen nagusi dira Gipuzkoarrak. 12 goitik orain. Raúl López. Kulom, Rimal dauka defentsan. Orain Marko Todorovic kantxan dago. Grimau kankarekin ikutu duela, ez da oinarekin, zapatilarekin. Beraz, 14 segundu izango dira berriro ere Bilbotarrentzat. Eta orain Herman Gabriel eta Marko Todorovic. Dira hundiak Bilbao Basketon. Gabriele kanpotik ere joka dezake bai. Raúl López eta Andiusic. Jordanekin gelditu da. Herman Gabriel hor aldaketa horretan, ez da, eta konturatu da. Horregatik nahi zuen jokatu bere aurka. Eta, bueno, gutxienez lortu ditu ez, 2 urteketa libre falta horren bidez. Herman Gabrielek ez du punturi sartu. Partidu honetan orain arte. Ia 6 minutu jokatu ditu. Eta Bilbao Basket, gomarena egiten ez, lortzen du hor 10 puntu inguru hortara hurbiltzea, baina berriz ere ies egiten dio, ez, Gipuzkoa Basketek. Jokaldi pare bat ondo jokatu ondoren. Eta jaurteketa libreko marratikan ere porzentai hobeagoak lortu ditu. 11 sartu ditulako Gipuzkoa Basketek eta 13 zortzi bakarrik Bilbao Basketek. Biak kale egin ditu, Herman Gabrielek orain, eraz diferentzia 12koa da. Grimau eta Dani Diez, barrura Hanleiri. Dani Diezek irukoa du, ez. Errebotea. Olaizolaren falta. Eta Olaizolaren falta atzetik bultza egin duela. Borrokatzen ari zen premia gabeko falta bat izan da zonakako defensan jarri dagoen. Bilbao Basket ikusita zailtasuna zituela. Hanli erdian ipini eta erasoan utxartea. Bai, agian zerbait zuzentzeko Ponsarnauk eskatu du, ez? Ikusita ze zailtasunak izan dituen momentu enten zona honen aurkan jokatzeko eta agian hori zuzentzeko izango da. Laugarren pertsonala da Olaizolarena, entzun dezagun zer dion Ponsarnauk. Now it's very important follow situation and it's very important control for big man. ¿Vale? Con actividad, no nada. Pero no nos equivoquemos. No a presionar como locos. Don't press all the pass, okay? We don't need it. Ya, tío, nuestra defensa, venga. Ataque. Entramos serie. Against zone. Next is fist up. Okay, yes? Sí. Arriba tú, bloqueo aquí. Y a busca aquí, este espacio. Marcar a Gabriel el lado, si no. ¿Vale? Against, man to man. 4 lados blue. Zen orduan, Josean, zuzendu nahi zuena, presioa bai, baina erotu gabe, iruditu zaite eskatu duela. Bai, nik uste presarik ez daukala gainaz, ez? Ikusitan nola ari den jokatzen eta defenditzen. Patxadas eta pazientziaz jokatzen badu eta, bueno, irakurriz ze gertatzen ari da, kantxan. Eta kuandin, kantxan da bai, orain kantxan da. Bai, doblas ere bai. Neko ona, ez, Olaizolaren lana, defensako lanean, eta oain
titularrak berriz ere kantxan. Hori da, Jordan, Taekwondo, Grimau, Hanley eta Doblas, bi presidenteako. Nabalillo eta Bilbao. Ausar, Grimau, bera, baloia ateraz. Jared Jordanek ipiniko du berriro ere. Erasoan taldea, Jordi Grimau, barrurantza, Doblasi, igerri egin dio Williamsek. Azkenean, Raul Lopezen eskuetara iritsi da baloia, 3 gizon gainean, 3 gizon Raul Lopezek gainean. Bai. Eta? Eta lortu dute baloia bere eskuratzea, borrok adirazi dute paileek, baina gezia Gipuzkoa basketen alde egiten du, beraz. Donostiarrek izango dute jabetzeko. Baina zer den gozea, gero, Bai, amorru gehiago, ez? Erakusten du Gipuzkoa basketek gaurko partida. Jordan, bakarri joango alda, kanpoan daukatin, Jordan berriz ere. Hor da, bazter-bazterrean txokotik, ez. Ondo egindako jaurtiketa zen, Jordan eta Dinen arteko jolasa hor, baina ez da sartu. Taekwondo-ek egin duena, 13 puntu daramatza orain arte. 16, Dani Diezek, Dani Diez da saskiratzaile honena, Jordan, ez du nahi. Dini, 3 egiteko aukera, barrura! Barrura eta Zito Alonso desesperatu. Bai, porrostak gelditu da, ez? Laportu egin diotela, baloia, faltan bidez eta bar, baina horrela ezin da gelditu, ez? Jokalari bat kantxan gainean eta begira, ez? Nolako aukera sortu dan eta hor maixu, ez? Jared Jordan nola gelditu den kontranasoa eta nola banatu dion, ez? Asistentzia 3 bilatzeko Dini. Ready here. Ahí está, sí, vamos a jugar, mira. Vamos a jugar 42. This way. Die. Marco. Okay. Big for die. Receive the ball. Got back. And we play now. Lau segundu falta dira. Previously, and we play now. Danilo here. 14 goitik dago GBC. Fresko egiten du egia da. Hemen ilunben horregatik beharra da Munbru. Horre txamarra jantzita, ez da? Baina hotz Bilbao basketek izango duzte. Guztiz berotuta daude GBC-koak eta partidua oso ondo bideratuta daukate. 17 baloi galdu ditu Bilbao basketek. Kulon berriro ere erasoan. Raul eta Kulon gaur minutu askotan bi jokalariekin izan da, bi txikiekin. Bilbao basket, ez du hor jaurti Raul Lopeze. Erasoan, Kulomi. Bai, besoa zinguratu duelako. Bai, hori pitatu dio, bai. Hortxe ikusiko dugu. Hortxe. Piskat zorrotzan. Bai. Jared Jordan orain, Kulon berriro lurrean da. Grimau kirukoa du, barrura. Desesperatuta dago Kulon, Esan nahi dut, erasoan ezin du, eta gero defentsan dagoenean bereak begira. 3 bat beratu iritsi delako, 3 bat sartu dio. Ondo oso Gipuzkoa basket orain, Raul Lopezek du 3koa, hau ez. Errebotea urdina da. Jared Jordan, 17 goitik, eta ez dakit Bilbao basketekoak ontxe amore ematekotan ez dauden. Bai, hortxe ez, presari da jokatzen, eta 3 marra bilatuz, baino bere porcentaiak ez dira onak eta zuzenak 3 bakarrik sartu ditu partidu guztian zehar. Eta hortikan ez dakit ez, aukera izango duen momentu enten. Din, eta Kuandin! Eta Kulonen arpegia begiratu ezkero. Neba da, arrura pentsatzen. Ezin defenditurik, David. Desgaste galanta egin du baina, ez? Minutu asko jokatu ditulako, Kino Kulomek eta... 20 puntu goitik, Bai. 20 puntu goitik. Nola ari diren gozatzen Gipuzkoa basket zaleak. Eta gaur arte, azken aurrena zen ligan Gipuzkoa basket 3koen portzentajeari dagokionez, gaur emaniko erakustaldiarekin agian posturen bat edo beste
igoko dute salkapen horretan, zegia esan orain arte asko aurpegiratu zaio taldeari, hiruko marratik zailtasun handi egiak zituela eta huts gehiegi egiten zituela, baina gaur guztiz kontrakoa gertatzen ari da. Olatua ari gara ikusten Ilunben, egia esan, azken 3 partiduak, hau irabazi ezkero, 3 etxean, jarraian, irabazi egingo dituzte. Eta kirola beste hortak, gozatzeko noski. Raúl López. Era bakarrik egin behar jokaldia, min hartu aldu hortako handimeak. Aurreko jokaldian lurrean ikusi dugu, lurran botata, aldaka inguruan kolpe bat jaso duela dirudi. Todorovic korputza garrita zeukan eta Bodicek hortan nik uste min hartu duela. Aldaketa eskatu du Ponsarnauk, hori ikusita eta azetxalo zarta estatu batuarrarentzat. Ez bairik gabe bere orain arteko partiarik onena Gipuzkoa eskateko kamisetarekin. Medikoarekin hor, aldakan mokorrean hartu du itxura batean kolpea. Handizutxek keinua, ez du jaurti nahi. 17 goitik GBC. Igaz irabazi egin zuten. Oin urte galdu, esan nahi dute derbi honetan. 4-3, 4 garaipen da 3. Porrot. Ez dauka hori egin barrek, Handizutxek. Bultzada eman dio Doblasi. Ez dauka hori egin barrek. Eta Doblas ez da horrelakoetan sartzen hori ikasi du, Ze oso odolberoa da, Doblas. Baina ikusita nola da partida zertarako. Baina karrazoi hor. Bestalde porrota du, konfirmatzen baldin bada, Sito Alonsok ez du Fotis Katxikari zen errekorda berdintzeko aukera izango. 8-2 da Bilbao Basketeko errekorrik onena denboraldi hasiera batean, duela 2 urte lorturikoa. Orduan Fotis Katxikariz zelarik entrenatzailea eta nolakoa den destino batzuetan, ez? Errekor hori lortzeko aukera, hemen bere kantxa zen Ilume honetan galduko du Sito Alonsok. Kirolez kontrakoa eskatzen. Hortxe moda, baina nik uste marran kokatuta zegoela, beste taldekidea Bilbao Basketena eta agian horregatik ez zerra behar. Doblas orain Williamsen kontra. Raúl López baloia lapurtu. Kulon, bakarri joango da, ez dauka biderik hortik. Ondo defensa, Gogoratuko da, Kulon partidu honekin, Gogoratuko da, zeia ez dakize aurpegi ipini. Eta gozatuz, GBC zaleak, pozik eta gustora. 7 garaipenekin, jarraituko du Bilbao Basketek, eta 3. Lortuko du GBCek, eta noski, Ponsarnau orain eskuzabal, ez da? Xabi Oroz ipini du, kantxan, azken minutu hau jokatzeko. Jared Jordan. Irekita Oroz, barrura Hanleiri. Raúl Lópezen kontra zegoelako. Eta personala Raúl Lópezen. Ez, baina ez dago istilu beharreko orain. Ez. Taulendik ere badatorre, Doblas eta Todorovicen artekoa. Ikamika izan dute lehen, batzirudien ezeretzean geratuko zela, bi jokalariek, batak besteari Aipurdian zaplasteko txiki bat eman baitiote, baina orain berriro itzule egin dira. Pizarro. Eta Ponsarnauk ikuste zuzen, David Doblas eseriko du. Baina zale txalo gustora David Doblas. Beaz dago gustora, egin duen partidarekin. Eta ez da aldaketa honekin ere, iruditze zait, ez da? Mira. Gauza dela, momentu hori gainditzeko ere iruditze zait esan nahi zuela, ez? Perez Pizarrorekin abizen, ez? Hor solasean eta... Kuskic ere kendu egin du, esaten moan, baietz, burua hotz daukadala, lasai botelak. Baina 54 segundu ere falta dira partidua bukatzeko, irabazita dago GBC-rentzat eta Ponsarnauk, nik uste, pentsatu duela, hola jendeak txalo egingo dio eta gustora hartuko du jendearen errespetua. Dejan Todorovic, Marko Todorovicekin, jokoa orain.
Hiru Gipuzkoar kantxan aldi beran orain. Hori da datua. Igaz Kortabarriarekin izaten zen orain Xabi Orozekin. Olaizola eta Motos ere bai. Ero Uskic eta Jordan. Jokua antolatuz eta baloia banatu. Ikusi Mendezalea kantuan hemen. Ilunbe, Jordan, Uskic, Txapela Williamsek. Olaizolak jaso, 2 segundu Orozek urruneko jaurtiketa egin beharrekoa zen, noski derrigor, 14 segundu. Raúl López, Dejan, erotuta dago jokua orain. Entzun, Ilunbeko giroa. Balekoa da, 3koa izango da. Jokaldia, baina berandu dabiltza. Eta laurden guztiak modu berean amaitu ditu Bilbao Basketek, Kolomen barneraketa eta puntuekin. Esango nuke guztietan, laurdenetan, iaia azkeneko segunduan, hori, saskiraketa, saskiraketa eta falta, bilaurtiketa atera dituela Kolomen. Takoan tinek ere bai, ez? Lehen 3ko bat. Egia esan, atzetik etorri da, denbora guztian Bilbao Basket eta ez da iritsi. Bukatu da partidua, Ponsarnau eta Sito Alonsoren arteko besarka da. Elkarri errespetua diote eta 80 eta 67. Horra, irudia. GBC zaleak, gustora eta pozik. Euskal derbia da. Eta hori ere berezia da noski. Eta 3. garaipena etxean jarraian datua da. Bai, eta nola jokatu ondoren, ez? Partida bikaina eta borobila hasieratikan, ez? Menpean hartuta izan du Bilbao Basket, Gipuzkoa Basketek, eta horrek eman dio, ez? Patxada eta susegoa ondo jokatzeko. Denbora guztian, gomarena egiten ibili da Bilbao Basket bigarren zatian, baina Gatazek oso ondo kudeatu dut, ez? Bere aldea Gipuzkoa Basket. Gipuzkoa Basket saleak pozik, hor da taldea, eta bitartean Bilbao Basketeko jokalariak ere bestaldera joan dira eta Bilbotik etorri diren zaleei agur egin diete Bilbao Basket zaleek ere. Beraz, protagonistak jarraian. Alban daukagu Kino Colón. Bueno, Kino, una derrota de esas que duelen a lo mejor por la contundencia en la que se puede reflejar en el marcador, sobre todo en la segunda mitad, al final del partido, ¿no? Hemos tenido una primera parte muy mala. No creo que hayamos mostrado lo que venimos mostrando durante todos los partidos. La segunda yo creo que ha habido momentos bastante buenos, pero que ellos han metido en algún momento puntual alguna canasta, no hemos sabido dar un paso más en alguna acción y bueno, nada, una derrota siempre duele. Ellos han salido bastante desatados, han cogido mucha confianza al principio y eso yo creo que les ha llevado hacia adelante el resto del partido. Sí, creo que para nosotros era clave mostrar desde el principio que estábamos aquí, que veníamos a por la victoria y no hemos sido capaces y bueno, son cosas que pasan a veces. Pasan estos partidos, tenemos que aprender y que no vuelva a pasar. Sin embargo, ese gran inicio de temporada sigue ahí y bueno, el objetivo de la Copa imagino que sigue presente, ¿no? El inicio de temporada es el mismo, bueno, ahora hemos perdido un partido más, pero yo creo que el balance sigue siendo bueno, pero hay que trabajar porque hay que seguir, queda mucha liga aún. Vale, pues muchas gracias y buena suerte para el resto de la liga. Orain Gipuzkoa sekreteko bi jokalari izango ditugu, lehenengo Dani Diez. Felicidades por la victoria, Dani. Vale, muchas gracias. Bueno, ha sido un gran partido, ¿no? De esos que os hacía falta hacer delante de vuestro público ante un grandísimo equipo como Bilbao Basket. Sí, teníamos muchas ganas de que llegara el partido, por muchos motivos. No era un partido muy especial para mí, para todo el equipo, por enfrentarnos a nuestro entrenador, ¿no? Y queríamos conseguir la tercera victoria, hemos conseguido, estamos muy contentos. Hasta ahora, la verdad que no se habían visto tantos triples como hubierais deseado, ¿no? Pero hoy os habéis desatado y prácticamente habéis hecho un porcentaje espectacular. Sí, yo creo que con trabajo todo llega y hemos puesto todo el empeño, todos los jugadores, los 12, hemos dado el 150% de nosotros mismos y le agradecemos de aquí a toda la afición el apoyo que nos han dado y ojalá se repita muchas veces. Vale, muchísimas gracias y buena suerte para el resto de partidos. Eta hauxe ez da gure azkeneko protagonista, beste badaukagu guraluan, Xabi Orozek gaur debuta egin du hemen Ilunben bere afiziaren aurrean. Bueno, zorionak Xabi, garaipenarengatik eta debutarengatik, zelan sentitu ze azkeneko minutu horretan? Bueno, azkenin 40 minutuz gure taldiek itxura ona eman du ez, da gustu horregatik, gero azkenengo minutu hortan aukeri azte osun demostratzen zaxatzen ezena erakusteko aldetena eten zaxau, da hortan noin hurrengo partidukin pentsatzen hazia, hortan jarriko ea buru belarri azten, lan hori jego. Esan zure debutaren egunean, Malagan sekulako zapore hona utzi zenuen, oso minutu honak jokatu zenituen, konfiantzat gainezka zaudela ikusten zitaizun orduan.
Bueno, azken feinen, aukera hori etorrela ikezula konsienten hitzen, da, bueno, ahi hau zan, da, unbetatien, balontza ez du, hainbeste guztaute, normal, nahizen bezala jogatzen intentau nun, da, azkenin jendiek esan zima ikusta gara uzala, baina, bueno, oin berriz, saliei hori eragusten zaxau, da, lan hortan segitzitu gatza. Ez da tamalez agian ez da oso ohikoa euskal jokalariak ikustea Zebeligan, baina gaur partia maieran 3 Gipuzkoar zoneten kantxa gainean. Bueno, badirela ere moduak ez, agian etorkitzunean euskal jokalari gehiago ikus ditzagun mailari gorenean. Bueno, azkeneko minutu hauetan, zu ezazu bezala 3 Gipuzkoar kantxan jokatzen, seinale hona da ez, azkeneko urtetan lana ondo eten nahi dela, Gipuzkoako talde txikixo hauetan ez ailegun bezala, da, hau, segitzie, posibilian, jende lanin gogorraia da, guztua da. Eskerrik asko eta zorte hon, eta, bueno, zorte hon etorkitzuneak ore bai. Bale, venga, Xabi. Bueno, Josek Azkoitiko jokalariaren hitzak pozik ezberik gabe gaur debuta egin duelako, baina batez ere bere taldeak garaipena lortu duelako. 80 eta 67 irabazi du bai, Joxan, GBZ-ek. Bai, partia borobila jokatu du, ez? Defensan hasita eta ez hori bakarrik. 14 eta 4 partzela lortu ondoren partiaren hasieran, nik uste dut hor lortu duela, ez? Atsedenaldia eta abantaila eta beti atzetikan ibili da Bilbao Basket, merezimendu osoz irabazi du Gipuzkoa Basketek hau. Kaik ere irabazi egin dio Rio Natura Monbusi eta Juventutek ere garaipena lortu du Herbalife Gran Canariaren kontra. Besterik ez gure aldetik, bihar berriro ere saskibaloia, bihar Laboral Kutxaren partidua Valentziatik hain zuzen ere. Eskerrik asko Joxan, Juan de la Vegari ere bai, eta zuei noski hori izan zaretelako. Agur, eta beste bat.